Arratsaldeko 11:46 minutu, pronostikoak hautsi, Zelordik eta Zabaletak 22 eta 18 irabazi diete Larrazabali eta Mari Ezkurrenari, Amorebi eta Etxanoko Amorebi eta laugarrena pilotalekuan, binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaiskako 13. jardunaldiko bigarren partida izan da, gainera Peñak eta Imazek Tafaian irabazi egin dute eta honen bestez azken jardunaldira oraindik ere aukera txoren batekin iritsi daitezke, baldin eta bihar Altunak eta Ezkurdia galtzen badute, baina horiek biharko kontuak izango dira. Gaurkoan, aipatu moduan, garaipena Elordi eta Zabaletarentzat izan da, 22 eta 18 irabazi dute azkenerako, gogora ezagun aurreko jardunaldian bibikote galdu egin zutela, batetik Elordik eta Zabaleta Gernikan jokatu zuten eta Laso eta Albizuren aurka galdu, eta Irunen tantu bakarrarengatik, baina galdu egin zuten Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak Zabala eta Martijaren aurka. Honen bestez, gaurko puntua bibikoteentzat oso garrantzitsua zen, are garrantzitsuagoa Larrazabal eta Mari Ezkurrenarentzat irabazita oraindik ere bigarren postu horretarako aukerak baitzituzten, eta Elordik eta Zabaletak irabazita aurrera pauso handia eman dute finalerdietara sailkatzeko, nahiz eta orain matematikoki ez dauden, baina galduta ere oraindik abagune handiekin izango zirateken. Partida oso ongi hasi da Elordi eta Zabaletarentzat, Aitor Elordiren lehenengo bisakeak gaitzekoak izan dira, hor azpitik sakatzen hasi da, normala den bezala, bai baitakigu Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak zenolako bikote indarsua osatzen duten, Larrazabali goitik edo frontisaren erdian jota atera ezkero bolea zerraz sartzen da eta eman egiten dio, Mari Ezkurrenarentzat ere pilota horiek normalean erosoak izaten dira, eta Aitor Elordik horretarako gaia badu eta lehen bisakeak eta lehen bitantoak alaxe egin ditu azpitik sakatuta. 5 eta 1 aurreratu dira, hasiera bikaina, Jose Javier Zabaleta ere atzeko kuadroetan jotzaile eta Larrazabali ia bagunerik utzi gabe, eta Jon Mari Ezkurrena ere hasieratik ongi ikusi dugu, hala ere 8 eta 5 izan dira aurretik, baina hortikan aurrera beste partida bat hasi da. Gerora asko aldatu da, baina beste partida bat ere hasi da, eta kasu honetan Jon Mari Ezkurrenak eduki duen nagusitasun nabarmena aipatu behar da. Berdin zion, 6tik, 7tik jo beti kendu egiten zion Elordiri, erabat desaktibatu egin du Aitor Elordi, aurrean ez du aukera txikiena ere izan Maiabiako aurrelariak. Jon Mari Ezkurrenak gaitzeko partida jokatu du hortikan aurrera, Jose Javier Zabaleta jaune oro 7tik atzera zen edo airez asko behartutako pilotak eraman behar izaten, eta ondorioz 12 eta 8 aurreratu dira lehen etenaldira, alde oso interesgarria izan da, pilota bizia zen, Larrazabal eta Mari Ezkurrenarentzat eurentzat eskerronekoa, oro harrera kustaldiarentzat eta aurkarientzat ez horren beste, eta hor gero 15 eta 8 ere joan dira, 11 hurbildu dira, hor Larrazabali hasieran kosta zaio eta hor ere izan ditu une batzuk, eta 15 eta 11koak aldatu du erabat, eta erabat baldintzatu du baita ere norgehiagoka izan ere. Jon Mari Ezkurrena aurretik aldageletara joan da ipurma sailean zuen arazo fisiko baten ondorioz, baina gero gainera kaioa ireki zaio, eta horrekin badakigu eta badakizue pilotan ibili garen zareten guztiok, kaioarekin jokatzea ezinezkoa dela. Jarraitu du, eskuko minagatik normalean pilotariak jarraitu egiten baitu, behintzat kantxan aurpegia ematen, baina noski erabat baldintzatuta aritu da, erabat ezker eskuarekin tira behar izan die kolpea pilotakada guztiei, Larrazabal altzuen enean sartzen saiatu da logikoki, 18 eta 16 aurreratu dira Elordi eta Zabaleta, eta azkenerako 22 eta 18 Larrazabalek pare bat tanto eder egin ditu, tanto eder bat batez ere, baina ez dute miraria gauzatzerik izan, jada 15 eta 11ko horretan erabat amaituta baitzegoen partida amaitu edo ez, garbi baitzegoen Elordik eta Zabaleta gauzak ongi egin da behintzat partida aurrera aterako zutela. Kolpe gogorra Larrazabal eta Mari Ezkurrenarentzat, ikusi beharko da ea Mari Ezkurrenaren kaio horrek
zenolako garapena izaten duen, urrengo egunetan kaio bat istea eta alako moduan istea ez baita gauza erraza eta xamurra izaten, eta urrengo egunetan noski erne egon beharko gara horrekin ere. Honen bestez, elordik eta zabaletak 8. puntua lortu dute gaurkoan, eta zabalak eta martijak igandean liderren aurka, Laso eta Albizuren aurka galtzen badute, zuzenean finalerdietan izango dira. Aldiz, Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak gaur galdu dituzte finalerdietan zuzenean sartzeko abagune guztiak, 6 punturekin jarraituko dute, playoffetan seguru dira, baina oraindik ere ikusi beharko da ea batetik 14. jardunaldia nola joaten zaien, eta bestetik ea jardunaldi hori Jon Mari Ezkurrenak jokatzerik izango ote duen. Gero playoffak etorriko dira, jokatzeko moduan izango alda Mari Ezkurrena, ez hori guztia urrengo egunean jakingo dugu. Gogora ezagun emaitza, Elordik eta Zabaletak 22, Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak 18, Amorebietan.